Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Vale, bueno, ja bukera aiatzen goz, Bai, gitxinaka egunak aurrea duaz. pena. Baina, bueno, ja, honekin bat ere udia doa aiatzen, egualdi ona, Mendigari guztien dugu guztia. tiempazo, lokala ere, ikusi dugu aldaketi ez, lokalana pixkat, eta Iluntasunetik hori da, argitasunera. argitasunera, Ordu aldaketa, ordu biztan bai. aldaketa, dana bizi ginen, eta oain ere bizitzen goz, ba, uda aiatzen dagoela. Sasoia, uda Sasoi sasoia. hori, ez da jauko epokia galtzamotzakin etorriko geana grabaketa, Ez. ez da jauko, igual urrengo baten, baina oangontan ez. Mm. Eta gaurko honetan, landukeun gaixa da bigarren aukerak. Bai, Ze iritzi zatzu bigarren aukerak? tentzioz beti alde. Bai, Bai, beti. ni beti nahi alde. De hecho, ditut, osea, eukiten aukerak bigarrenako bio izan dira normalian, lehenengoak baina. Zerri buruz ari zera? Esparru danetan. Esparru da. Oango honetan, atal honetan, ez guaz Bakarrikan. mugatzea bakarrik bikote harremanetan. Ze askotan pasatzen da, bigarren aukerak eta danoi tortzako burura, ba, tipo, bikote harremanetan eukitxako bigarren aukerak, Yes, ezeke, exak, ez dakize. Ez, orokorrian euki ditxukun bigarren aukerak. Bai lanian, bai lagunekin, bai familixan, bai Beti, gu geure buruakin. Osea, Ni beti alde. Ni Bai. beti alde. beti alde, bigarren hau baldin badakizu, hobeto aldala jun. Osea, netezan, Bueno, azotretaz zu ere. Ez baizu- Zerteza hori ez. hori ere gisa da. Ziurtasun hori. Bai, baina lehenengo honetan oso gaizki pasau bazu, osea, netezan lan bat, lehenengo lan hortan, bigarren aukera bat emango dizu, bai, igual da, beste jende bat do, beste... Bai, batez ere hitz dugu ez, lehenengo esperientzia txarrotegatik ez gara itxi behar. Ja, hau ez da nire arloa, ez da Hori nire da. esparrua, oso Hori da. gustatzen, eta ez da. Totalmente. Beti... Osea, beste eman zaio- aukera bat emateko, Bai, nik aiez ikasketei eman dit aurten bigarren aukera bat. Eta ez nora galtzen zeudela, gazen daitez. Oraindikan bada garaia ikasteko ez, eta nik uste dut, ba erabaki ona izan dela, ez da, orain arte dena gaixi joan, ba, bigarren aukera hau beharrezkoa izan dela. Eta hori, Totalmente. errexin askotan da, toaia botatzea eta istea, eta Askotan. trauma baten ondoren bakarrikan Hmm. horten eskudatzea. Bueno, bai, nik ere eman diot bigarren aukeria kirola etxiai, hirugarrena, laugarrena, eta Bai, horaz, bosgarren aukeran ere, kirolak denak aukera pila esatzen ditu, ez? Bai, bai, Beti guztiz. agopentzatu bat prest. noski. bai, aukerak eman emiaia, ez? Eta alde goz orduan, aukeren alde. Printzipioz bai, Momentuz bai. bai. Oso ondo. Ba, oen gure atalea pasauko gea jarraitzeko. Kuriosidade, o sea, bueno, ya está, drama eta kuriosidadiak, no? Ya está. Hey! Perfecto. Nere dramia azte hontakoa da, bueno, azte hontakoa eta ja, nahiko atzetikan datorren gauza Ba. da, baina oan Zaidazu, gontan, vale, konta jazu. behi dago, Iker gauzia da, maiatza bukatzen do, Bai. eta oango honetan, ja, azigarrain pentsatzen urrengo urtean zerrein. Zerrein ze zentzutan? Bueno, nik Donostina dut jarraitzu bizitzen, baina pisua bilau biet. Ni Donostira etorri aurretik nik ez hautzen Donosti bat orokorrean Donosti. Nik badakit, Zer ez du? Donosti netzatzen dana Vale, hiri ez bat. auzoak eta ezinela... Enoan desberdintzen, igual unibertsitateak, eta aurten Donostira etorri nahinetik bizitzea, aparte de enamora binaela Donostikin. Oh. Osa, ni beti guztatzen izaten Donosti, baina oango hontan ja Bai. bizitzen enamora nahi. Arrazoi handi bada ere nun bizi nahien. Literal, erdialdian, Ari, Juan Crison tokian bizitzazu. kontxa bigarren filan. Bai. Ez, Hori ez da playa, Donostiar baina- guztion egunerako Claro, ere ez den, ez, badakitz, ni nahi, bizi nahi Pijolandian, Bai. osea, Donostiko Pijolandian. Jo, da pasada lanetik aiau agobixauta tal, eta kontxe eukitzia aurrian, hori da pasada bat. Baina ere, horrekin batea dator, bajatzen nahiela etxetik, eta girisak bakarrik bilatzea itxutela. Osea, dana da, girisak. Nik sentitzen dagoela oporretan. Zu bizitzan inguru hortan, osea, Donostiarrak ja bizitza gutxi egiten dute. Pasada bat. Auzoetara jomertzea, Bai. niko bendatzen dizut, urrengo urtean, nahi baldin bazu oraindikan gehiago barneratu Donostiar Donosti. tasunean, ez? Gertuatzea auzoetara, ni antiguo izanik, obviamente, antiguo Bai. gros. Erabaki du piso hori lagatzia, eta gure lehenengo aukera bezala, dakau antiguo. Antiguo daka gauza bat dela herri izaera hori, herri bat dela. Izaera duen, auzoa da guria. Ba, Ba, a aber dorteak agun, eta bizilaguna izan garen urtean. Aber suertia Espero. dagoen. Bai. Esperemos, a ver. Bai. Nik esan bigarren aukeren alde gaudela, ez? Baino, bigarren aukera bat behar duen jende asko da
gizarteak alde batera Hmm, utzi duen jende hori izan daiteke askotan delinkuenteak, izan daitezke, eta oso presente dagoena da dia drogadiktoak, ez? Drogarekin arazoa eduki du jendeak. Nik uste jende horrek beti behar duela bigarren aukera bat gizartean aukera bat egiteko, ze horri buruzaren nijoan drogei buruz hitz egitea etorri naiz, ez? Drogak, Gai bat, enbiar da nahi. bai, drogak dakatelako zer ikusi handia bigarren aukera hoiekin. Hitz egingo dut droga dependentzia horren estigmataz. Drogadikto izaten estigma horretaz, ez? Dago hemen la teoría del etiquetado o del estigma, dutela Howard Beckerrek eta Erwin Goffmanek, 60. teruritagarren markadan, eta horretan hitz egin dute gizartean dauden etiketa eta estigmen inguruan. Kanpo guztietan, ez? Zeintu dira estigma hola nagusiak daizkigura gizartean? Ba, izan daitezke, pues, arazo fisikoak, batzuk obesiadea, falta dizu balanka bat, desberdin, oza, fisikoki atatzen zeran pixat markotikan, ja, Bai, estigma bat horretatik. sortzen zaizu zure inguruan, ez? Eta bueno, baina estigma horiek guztiak hartuta, teoria honetan, esaten dute guztiatikan okerrena dala drogen estigma. Bai, droga konsumitzeak, droga menpekotasunak handen jendeentzat, estigma hori bihurtzen da bere bizitza osoan. Ez dakit, esan zuzia zea drogadikto bat. Bai, Eta dakazu- jende guztiak tratatuko ditu hori bezala. Bihurtzen da zure identitate nagusian. Naiz ta hori Naiz ta- supera edo naiz ta zutik- alde batean laga hori. Naiz eta hortikan aratago ere badizu gehiago izan, droga menpekotasun horrek daka estigma gizartean zuzela Bai. auzoko jonkia. Kontuen aurki gabe askotan bere kontekstu guztia. Eta arazo handiena droga menpekotasun hortan, zuk estigma hori menpe hartzen dezunean, zuk onartzen dezunean zuk drogadiktoa zarela, eta jazten da aktuatzen hori bezala. Momentu hortan, rol hori hartzen dezunean, eta hori azkenan zure identitate hori bakarrikan bihurtzen da arazo hortan. Eta movida handiena da gizartean estigma hori ezin dezula kendu, jendeak uste dulako ez erabaki hori puntu atera arte Hori da. pertsona dela. Ez que nik uste dut hori pasatzen dela. Claro, Pentsatzen dala erabaki bat. jendeak uste du zuk zehala zure desgrazia horren erruduna. Eta ez Hori. dagoela, ja, zuk erabaki hori hartzen dula, drogatzeko erabaki hartzen dula, eta menpekotasun hori lortzeko erabakia hartu zenula. Eta gaina jendeak beldurra dio drogadiktoei uste dulako, pues ez dakiz egatikan, jende askok ez du nahi juntatu, pues, hartzen da jende konfliktibo bezala, eta Ja. jende ausederra bezala Bai. gizartean. Orduan guzti horrekin bihurtzen da, pues, estigma batean, praktikamente imborrablea, eta zu bihurtzen drogadiktoa da, drogadiktoa, eta ja. Ja, gisa. Ez daka beste bizitzei, beste Ez, da estigma bat oso, ambizioak ez bai, ditugu lotzen. horregatikan, bai. Eta mendikan, pues, besarkada bat, drogo menpekotasuna sufritzen duen mundu guztiari, Eta bigarren eta aukerak eman. bigarren aukera bat eman behar zaiela, eta behar dutela, pues, gutako beste bat, gutako edozin bezala dielako, eta Ustez. gutako inor dago drogo menpekotasunaz gertuago uste duena baino. Egia. Así que hori kontu hartuta, besarkada bat guztientzat. Bueno, ba, gure oango kolaboratzailei linozko galtzak asko gustatzezako. Lazkaotarra da ere bai, Bai. Oso altua da, nik esango non 2 metro inguru bai eukiko dela, ez? Bat 81, justo. esango nuke bai. Justo, amendako gurekin Iñigo Aranburu. Bat 81, hain zuzen ere. Holaxe, ondo kalkulauta, ez? Ondo kalkulauta, ik bai jakin, ik Eske bai bai, jakin. Ni ez naiz oso aditu bigarren aukeratan. Hala eta guztiz esango dizuet, oindala gutxi, nahiko egoera gogorra aurre egin behar izan dio dela. A ber, Bueno, ez da gogorra da, errealitate bat. bale, Irratin neola, kamarak batzeutan atzetik grabatzen gaitu. bai. Eta nik kartoia ikusi non. Benetan zabiz? Karton. Ikusten A ber. argi eta garbi. Argi eta garbi. A ber. Kartoitxo. Kartoia Baina, nik enizun izango, ez du ematen bintza. ondo disimulatzen dut, baino sarrerak haidie, eta behi da, hemen hainbat jarrera euki ditzakeu, edo Bai. hainbat erabaki hartu daitezke. Lehenengoa, asumitzea, onartzea, hau dala daukuna. Bai. Ni ez naiz aldiz burusoiltasunei bigarren aukera bat ematen aldekoa. Nik nahiko nukena da nire burusoiltasunei erremedio bat eman, modu bat ez bada bestea. Ta naturak eman ez diana zientzik ematen balin badit, Bai, Bale. bai, miresten dut, guztiz onartzen duenak, miresten ditut, baino ni ez naiz hoitako bat. Baino alopezia izan, ala ez izan neska izan mutil, nik gaurko saiontako, bueno, meikunetik pasagabe, hainbat aukera eta hainbat modu ekarri dizkizuet burusoiltasune izkuta ahal izateko. Opa. Lehen aukera.
errezatzea. Ah, bai. Hori izango litzeke, aukera ohikona, tradizionalena, horregatik Ikerrek ezagutzen do, nire Bai. Arantzazuko ama Bergina, zuri ez zizun sorte. Nire izan zaudea ban, utzi zianean, baina... Nei bai. Gainean eukinun, Bai, soilean eukinun. Soien eukitzen du. Beraz, Arantzazuko ama, bisera bat. Nork ez do jantzi bere biziko momentu baten, iletxara daukeunen baten edo ez daukeunen, bisera bat. Erabaki klasikoa. Eukihar da, kontuan, hau, ezin duzula abusatu. Ez que egunero txapelak izatzen momentuan... Hori gisa da. Bai. Sospetxa, Bai, sospetxoru, orduan, bai. bai. Orduan, egun baten bisera bai, baina beste egun baten beste gauza bat. Ile ordea. Oi ba. Ezin etzen iztu. Eta peluka ile hori ekarri, nahi ez dakit sartuko zaian, Inigo zon Rubio. burue dauket. Ez zait oso ondo sartzen, baina nik uste igual Ikerri ondo geratuko zaiola. Buru importantea. Bai, sartzak, A ver. lo más. Ez que ikusi. Bakizu ezen ematen duen. Baby, it's all or nothing now, nere bihotza portu duzu. Buah! Ikerrik! Oso fuertea da momentu hau. Bueno, hau, utziko dut, era bezala. Hasi bagea ia galtzen, hemen aurrekaldeko zona hontan, flekillokon, egon badaude flekillo postizok. Vale. Orduan hau oso erresa da, klip modun funtzionatzen du. Ai, Jartzen ama. du txik, hola Baina, baina, uste ez dala zure hile kolore. Ez dut asma Ez ez asmatuko tonoakin. Eta ondoren holaxe lortuko deu flekillo poblatu zoragarri bat. A ver, elako probatzen. Aizu, kontuz, Kontuz honekin, igual anei ondota dana Bai, dijoakio zapzu bere baina- hile kolore. Igual. Ikatarriagoa da. A ver, Nene pintzen da, hemen atzeo, Bai, bai. no? Hoi da, hor sartu, eta hain klik, hoi da. Me encanta! Me encanta! Zela ikustezu. No Ba, te ez llamas, zaizu- eguilla, fuera, Ez? ez zaio gaizkik egiten, ondo gaitzen A ver, zaio. ez esate ondo- zuen. Te lo juro, Zainduagoa. te lo juro, te lo juro. Fuerako, ez, broma IP, broma IP, oso serio, beste Vale. aukera bat. Fibra kapilarrak. Oi ba. Hau da, ile efektu egiten do, eta guk hemen burun eukiditzakeun utxunek betetzen ditu. Izkinan badezulatak. Txampu enseko, txampu lehorra, baino hau volumizadorea da. Vale. Orduan, zuk hau hartzen duzu. Bai. Rakarra, Kontuz porque zuri lagatzeu, bai, zuri bai. egeitzen da, bai, oain, utzi beharren dau pixkaten, Ah. zuztarretatik kanpoaino masajeatu, eta gero, lehorgailukin ondo kendu soberakinek. Orduan, nik bitarten, hau saio amaitu arte, eukingo eta gu. Eta amaitzeko, Azken beste aukera. spray bat, azken aukera, hau, bueno, nik honengan ere jotzen dut. Miracle Beach Waves. Orduan, hau ere, volumena lortzeko aukera aparte izan liteke. Tik-tikin, ez asko, ondoren hau ere ondo masajeatu eta lehorgailukin lehortu. Eta hola gehituko zaigu, sekulako melena, Wow. Potentea. voluminoso, potente, rizatua. Orduan zuek nahi ze gomendatzen diazu ezer, eta uste duzue jo beharko nukela nere hile une hontan. Zein da nere salvazioa. Nik uste dut, asko estetikan, atletikan, oberena, klaro da, asko golastea bisera politekin, sombreroak, gorrak, denetarikoak. Mm. Ausartuko bazina nolabai peluka esartzera, Ez da zula bekarri peluka onena ere, aukera onena, baina irutzat pelukak dozela hartuta mozorro bezala, eta hartu beharko ginu zela, Komplemento. egunerokotasuneko komplementu bezala. Zeba da belarritxako batzuk piercing bat, Bisera bat. hile kolore desberdinak, baina zeba ez gozo itxuta peluka batzuk eramatea. Uste hori bultzagon beharko gehiula. reklamo bezala, peluken Reklamo aldeko... Ez da txarra, ez da txarra. Ez que Gora gisa gure da. pelukero, Gora pelukera, pelukak. peluka egilek. Dena. Danak, Gora, danak, bai, gora bai, bai, danak. guztiz. Nik gaurkoz behintzet eta Arantzazuko ama Birjina hierrezauko diot. Segiko Oraingoz. dela, Momentuz, Errexienakin eta Bai. eskuragarri dagoenekin. hoxe ingo dut bikote. Ba, Ondo irutzen da zaizue. jarraitu. Iritsi da garaia hau astintzeko. igual bai, Bai, astindu. Holaxe. Masajeatu, Bai. Ah, bale, hola etxen da. bai, zuztarretatik. Eta sekadora pasa eta bidazte volumena, vamos. Eske sonsoles honegak ere ez dauke holako. Bale, oza, eixak, volumen eman dizu, Volumena ematen du, bai. Igual forma geixo eman Bai, bihartzen. igual. Eskertzen dizugu, eta nik eskertzen den nire kuadriako azken partetik, así que... Bai, eta nik uste jende asko behar lixoko jola atalonek, porque Bai. irutzat oso aukera honak ekarri zuzela, benetan. Nik bikainak. Pasada bat, Bai. osea que mila esker. Mila esker, bikote. Merci, Zuri, zuri. lazer bat. Berdin.
gaurkoan oso gonbidatu berezixak dakau. Bai, Dia bi gonbidatu hemendik ibili dianak, gurekin egon dia. Programa hementxe, guztietan. danetan, guri aguantatzen. Dia kasetaixak, musikarixak, nahizun bezala, pixka danetatik etxegu ez, onenixak, baitxa lagunak ere, eta eduki sortzaileak. Danetatik, hemen dakau, Ian eta Iraia. Urduri nao. Bai, nire bai. Ni ere. Oso urduri nao. Bai, Zela darraroa pitxinez. atzetik aurrea pasatzen. Bai. Bueno, Neri superraru ez zatzuei hemen eukitzi eta ez hor. Bai, ja, bai, bestaldian. eta. Ian eta Iraia dia gure, ez tetela esan ere, gure zuzendari eta kamara, Bai. resaka pasako zuzendari eta Bai. kamara. Pixat, raro da egiten orain da, aikara ditzen kamara eta ez daula inor kamara ditzean. Ja. Da, pixat, impersonala. Behiratzu eta ezatezu, ui, bat eman falta da. Bai. Bestela zelan, Ondo. Gustora. bai, resaka pasa bazoste. Nik ez don rezakak elao. Ian bai. Nik esan diazu, rezaka pasa tokatzea, Claro. gure kapitula, eta orduan papelian sartu naiz, eta esan dut. Laketa igaino, da. Total. Totalmente, Bai, esangoet gaur goizen inditera bide llamada, kiztona hotxakin, Ostra, txuri-txuri. Anikorienak izan bideo madian, Bai, bai, bai. Bai, bai. gaizki. Oso gaizki zen. Zan dezu resaka kit berezi bat dakazuela. Bai. Hombre, claro. Eh, Ani Esan dute, erritua, oberena. Esan, Ez- ez- kontau. Oberena. anek esan digu, kitana pasengo genula, baina guk esan digu, a ber, denak ekartze dute, ba guke bai, ez? Claro. Claro, guk pentsatu dugu ikarri Ez behar gutxi genuela. izango. Nik uste nan, ba, nebisak, igual ez dugu ekarriko, ez dakizu. Gutxi ez dit eguten. Ez, Total, total. Zate, horratzen daude, Osea, zuzendariak Bai, kamara. el puro raso, eh? Claro, Ez, ¿sabes? ez. Esta gente no nos trae nada. Gure ustez, eta atrebitzen ez esatea guria honena da. Ah, bai, bai. Baina nik Hombre, tokatu Bai, bai. bestia. Gogotxu nago, Bai. ikusteko. Nik, Osa, ja erakutzi behar Bai, dut. no? Bai, Ni claro. gogotsu nago. Vale, bi gauza dira. Vale. Baino lagungarriak, eh? Azkenean. Vale. A ver, lehenengoa da... a ber, ze karri bizuen, eh? Txaran! Honedaka esplikazioa. Nola? Vale, Txoen, lehenengo hau bat. Muy gorbata. Bai. Bai. mobil bat. Bueno, ianena. Vale, janen mobila. Vale, Zu Oia, barru sartzeko. Hori da. vale. Baina ere oso lagungarria ze hemen da on gauza batek, ba, igual bultzatze izue, ba, Vale. atea da. Vale. Dala. Ue, pinturilla gainera. Vale. Oain dator, Hoi da. gure momentua. Azalduzuk. Esan genuen, guk imardu zerbait berezia resaka pasatzeko. Ta igandek normalen resaka eta gero izatia igandek motibok, no? Nostalgikos, Ba, askotan bai, larun baten gertatu dena hori oiak gogoratzea, kontatzeko. tal. Bai. Tardun esan dugu, zeo beto resaka pasako momentu nostalgikok eta jendea batu baino. Hori da. A ver, a ver, a ver, a Ez. ver, a ver. Ez, Bai. ez. Bai. Ez. A ver. Bai. Orduan, prestatu deu bideotxo bat Zezate zuen. eta ez gagu bakarrik azalduko. Hoi da. Jende gehiago Ezin azalduko. ezin iztu. Resaka pasa familiko bidea. Hori da. Oh, hostia, Benetan tope. Bai. Es emocionado. Claro, Bai, emozionatu bai, nahi sí. Oinik ez hasi, eta gure, Orduan, gure buratan ean egarrituten. hori da. Orduan, ba, pizkan, neharguria tortale bazaizue, ba, filipino batzuk jate. Ipatzen nahi honenak zeate. Zuek ikusi, disfrutau, ta, Negarra. bai, nabale mazo neharrin, dare bai, aizue, Vale. jakino bai, zuetaz oso arro gaudela, eta Hoi da, hau eta dara horregatik indeu laudena. gure, ba, erakusteko Oparia. modua, ez? Joder, Orduan, futbolista, la hartu, hostia. eta ikusi, disfrutau. Mime arrankatu. Bale, a ber, bihar grabaketa daka, orduan, dena hartu behar dut. Eskizakit gatuko nahi zen den hartza. Lehenengo eta bine. Tripodea, argiakin, kamara. Kamara ere bai, claro, kamara kargadore gabe eta kamara, orduan kargadorea. Bat baina gehiago, no? Bale, eta giltzak, bestera behar nore bide behar duen lokala. Giltzak bai. Ian behar dut, Ian editu behar diot. Ian editu behar diot, porque zerbait berezi behar dugu. Claro, osea, ez dira jungo eskutxik, sabes? Orduan, bueno, Ian. Nola ez du hartzen. Ian izaten. Bueno, ba, zuzendariak ez du hartzen, berriz dituko diot. Bai. Ian, kaixo.
Bai, goatzea bihar dakaula ez da, grabaketa. Hola, Iraia. Bai. Bai. Bai, bira, ideia bat eukiet. Pentsatuet aldeula zerbait berezia inez, denora azken grabaketan dabi, ba igual zerbait berezia eta ondongo zan. Ja. Naizu esate ideia edo... Nasuna. Claro, nola, gombidatu asko pasagian, eta ekipo teknikoa da hon, eta grafismoa eta dena, eta produkzion gu gaudez, ni produkzion eta zuzendaritzan, pentsatuet, aldeula igual, ez dakit zerbait politia grabatu, bideo bat, esaten, zein jodian, Iker eta Dani, zein bat lan induten, ze ondo induten dena, eta lako gauzak. Ez dakit ideia ona iruditzen zaizu? Zu enkargatuko zea, no? Beti bezala. Bueno, baina nik ez dakit zenbat jende, klaro, ez dakit jende asko da, ez dauzkat kontaktuk, bueno, ez dakit aliazu lagundu pixkat edo... Bueno, lasai, ni enkargauko naiz. Prest. Kaixo, Ane, Iker eta Resaka pasako lantalde guztia. Nik batez ere zoriondu egin nahi zaituztet. Izugarrizko itxura ona ja hartzen nion programari joan baino lehen, baina gero antxe super gustora nintzen. Ta hori, hasieran pentsatzen nula, igual enintzala izango oso gonbidatu duina, esan nizuen Resakarik ez detela izan, baina sentitu nintzen lagun artean super goxo, super gustora, eta hori zuek egiten duzue, así que eskerrik asko. Zoriona bikote! Azelan fina egin duzuen, kriston meritua daukazue podcast bat egiten, nik ondo dakit, 15.000 egin ditu aloko jada, eta denak debalde. Beraz, meritu handia, zorionak, zeate zero problematikaz eta euneko divertidaz, beraz, oso ondo. Zorionak lehengo denboraldi honen gaitxik, eta espero dugu denboraldi gehiago etortzea atzetikan. Aio! Agor! Ane, Iker, Ane, zemuz dijo dena. Espero gaur Resaka gabe egotea, Oso ondo pasa genuen bertan, eta espero dut oraindik ere gauza gehiago egitea batera. Hurrengo bat arte. ¿Qué pasa, Resaka, pasa? Inez gaur, eduke sortzaile. Pijaman. Zuek zoriontzeko lehenengo denboraldi puxka honengatik. Zanda, kriston orea eizatea gonbidatuetako lehenengotarikoa. Besterik gabe, nik espero dut gutaz gogoratzea onda saritara izendapena jasotzen dezuenean. Poliki, hankak lurrean. Baina, kristona da, Resaka pasa, egin horrelako beste 11 denboraldi. Oso gertutik bizitu dut egin dezuen lan guztia, ez dela gutxi. Osea, que itxeki hor, lo único. Zaten badezue, Resakakin jumar dela, izan ausartak, eta jun Resakakin, bokas, eta jan mandarinak. Bikote, zer moduz, nik gaur Resakarik ez baina hementxe. Igandeko kafea hartzen, beti bezala. Eta zer esan, ari, mi esker gomiatu izanagatik, oso ondo pasa genuen, bainatek eta biok, eta etorkizuna duen programa izango dela. Beraz, musu bat eta gongo gara. Agur! ¿Qué pasa, Resakaz? Zorionak, demoraldi amaierera itxe arte, lantalde osoari, Ane, Iker. Zorionak benetan hiribarrenekin lan egiteagatik, badakit erronka kristona dela. Ez, benetan, zorionak denei oso produktu polita dute zuen, bihotez egindakoa eta gauzaiek eskertzen dira benetan. Beraz, segi horretan, segi lanean, haupa zuek, haupa Resakak. Resaka pasako konbidatu bezala, eskerrak eman nahi diot Ane eta Ikerrei, eta proiektu izugarren honekin nigan pentsatatika, eta hone ikain eman, oso proiektu polita dela, eta hori, Ane Iker, ondo daizazte, segi lanian daizazte bezala, eta seguru nago kriston arrakastatuko gula. Opa Iker, opa Ane, eskerrak eman, neregan eukizun konfiantzagatik edo, zuen saio batean parte hartzeko aukeragatik. Eta, bigarrenik, aipatu net pixkat, jendeak bai kondutan izan dezan, indezuten esfortzu eta sakrifizio guztia, proiektua aurre ateatzeko, dena, bakizu ezen bat lan daun atzean, eta, hori, zoriontzeko ere bai, ze oso lan honen dezue, eta espero bigarren temporadat edotea, bai, venga, musu bat, aio! Hola, ekipo, zelan, ni egisa esan super triste, eta eske nik ez dakit zengo duan hemendik aurrera. Sinceramente, buklian ikusiko ditxua zela aurreko ataldanak. Tristura alde batera itxita, kriston plazerra izan da zuekin lan eitia, kriston makinak zaie,
eta zer esan, osea, dana super errez egiten duzue. Egongoaz! Haupan eta Iker, zer esan, eskerrik asko proiektu honetan parte hartzeko aukeri emotiarren, lan itzelain dozue, bai kamara eurrien da bai kamara atzien da ez da erreza. Oso gustora sentitu nazuekaz, giro itzela gonda, eta eukido zuen arrakasta guztizien merezi duzue. Así que bizotzez, zorizonak. Ai, Ane, Iker, mila esker hor egoteagatik igandero gu entretenitzen eta ajea pasatzen laguntzeagatik. Nire aldetik, plazer izan da zuen kazetari afiliatua izatea, nahi duzunen arte. Mila esker eta uda polita pasa. Agur! Eskerrak eman nahi dizkiet Ikerretanei horrelako aukera ematearren, horrelako plataforma, plazer bat izan da niretzat, eta jakin ezazue laun baino zerbait gehiago zatela ja niretzako. Eskerrik asko. Aupa, kaixo, dakizunez ez nago soituta kame aurrean egotera, baina saiatuko naiz. Lehendabizi, bioi eta Resaka Pasako talde guztiari eskertzea eta zoriontzea proiektu hau aurrera ateratzearren eta izan duen arrakastagatik. Oso pozik nago eta oso harro jartze dit proiektu honetan parte hartu izana. Así que nada, segi hola, segi igandero Resakiako betzen, igandero gonbidatu super jatorrak ekartzen, segi lanean, eta besarkada bat guztioi. Hostia, ondo gatoa bideoa, no? Bastante emotibo eta ondo. Beziraia, esan izun, erresa zan. Bale, goazen pertsonalitatik atatzea. Bai, jazta, ja. Gure aktina inde. Bai, listo. Espero bideo asko gustau zaizuela, cariño. Bai, espero duen egarraitea. Hoi da, klinesak. Hoi da, berez izan helburua. Hori da, baino hori, bideo hau azkenan indeu zuentzat, guretzat etapa polita izan da eta esperientzi ikaragarria. Bai, mila esker gukin kontatzeagatik. Nik uste sekulako esperientzia izan dela. Espero dula Resaka Pasako indik. Total, luze bat eukitzea. hau izatea hasiera, Eta hemendik gora. hori da, hasiera bakarrekan da, y espero que dure años, ¿vale? Años. Bai. Baina, kriston ondo pasa, deu, parria bota ditugu, eta talentopia kasu, guk gozau indeu, grabatzen, Kriston negarriz bukatu deu. Bai. Positiboa. Bai, hori da, digo, arnazi gabe, en plan, parria aguantatzen. Baina horik, asko merezte izuegu, kriston talentupia da kasue, ontako jaio zehazte, eta... Kamarak maite izue. Kamarak maite izue, eta guk, ebai. Hoi da. Mua, gora Resaka Pasa. Eta guain lanea. Bai. Ai, bitxinez. Ze politxo, Eskerrik asko. Ez da ezer. Eta esan behar deu, daudela bi pertsona falta dianak, diala Amaia eta Anagoitia. Eta Anagoitiak utzi du mezu bat audio bidez, gero eta pasako izuet. Hoi da, eta Amaiak utzi dugu gutun bat zuek irakurtzeko. Altun. Hane, irakurri zure... Hane, ez da hain Amaia, esan nahiko bide, bai. Amaia da nireko harriak. Hane, eta Iker, ez dakizela azaldu hitz batzetan proiektu honetan sortu dezuen danoa. Eskerrik asko zuen lehen proiektu hau nire lehengo proiektu bihurtzea itxik. Eskerrik asko nereki sinistia itxik. Konfiantza itxua aurkitzea itxik. Eta sormenai bihardoan lekudan ematia itxik. Batzutan pertsona batek keinu txikisek historia anisak sortzeu eta zeuen kasua dala argido. Proiektu honen parte izan gehan danon hasi txikisa hartu eta benetako proiektu berezi bat sortu dezue. Resaka Pasa ez da izan podcast bat bakarrik, esperientzia, sentimenti eta urduritzasun haundiko prozesu berezi bat izan da. Hitzez ezimizu eta azaldu zela hilia zuen sentitzea leku txiki bat eskaintzen proiektu honetan. Sekula ahaztu ez duten egingo zehose izango data. Proiektu handi honetan asko zamet txikisak bete dezue eta hori ez da eozeinek aldoan egin zehose. Hane, zer esan zuri txiki. Joe. Hane, zer esan zuri txiki txatik ezautzei zutzuk kamera bat erban eta nik koloriak zertzian jakin baino lehenua ere. Ikerrek irakurtzeko. Bizitza honetan bide igualak eta desberdinak jarraitzu dugu, baina beti bata bestian aldamenean. Eta hori da zurekin parteko deten gauzai politxena. Desiatzen hoi, guri bideak aurrea igala ikustia zela betetzezun zure amizanak. Eta Iker, ez da gutxi ezagutu dizudan, benetako plazarra izan da zure ezagutzea eta odana zurekin partikatzea. Urte askotako, amen ogiko diazu, bihar dezun darantzako. Benetan espero dut, proiektu hau, zuen bideko hasiera besterik ez izatea. Benetan, honek benezi doalako. Mila esker, dan danaitxio. Amaia.
Amaia. Kasue, anana. Kaixo, Aneta Iker zoragarriok, begirazelako hotxa daukan. Hau da, asko gozatu duen baten ahotsa. Eta zer hobeto resaka pasarako, baino resakakin egotea. Zorionak eman nahi dizuet, mila esker nerekin kontatzagatik niretzako plazerra eta ore bat izan da, hau hasi baino besterik ez da egin, eta badakit gauza ederrak etorreko zaizkizuela, beraz, besarkada handi bat, eta maitxe, resaka pasa eternoa izatea. Opa dotzuet. Mila esker, Ana. Mila esker. Benetan. Wow. Ez dakit nola jarraitu honekin, nahi txoreta. Nik baino ez dakizela remontado. Eta nik espero non esala egon gorrezakak. Joder, ez dago tiko modua, esa hostia. Eta mila esker honetan, Zuei. Wow, Zuek benetan jakiteko, zuek ondo pasatzen ere, baina guretzat bai, hori badala meneotia. Guretzat eta beste denantzat. Bideon esan duen bezala, osea, negarrez bukatu du gorratzen. Literal. Izan da increíble. Baina bai izan dira ordu asko, izan da lan asko, eta benetan eskartze izuegu. Bila. Osea, Hombre, esto gabe ez posible izango. Hau, euragabe hau esan ateako. Osa hori argi du, eta Mikel Janire Aramburu gabe esan atako resaka pasa. Eta atzetik dagoen jende dana, Amaia, Aizea, osea, argi du. Duda gabe ezala berdina izango. Benetan, osea, super opari politxa. Nahi genuen zerbait hola ba, ez datia jana oso. Osea, impresionante. Osea, lagai guzue. Ez que lortu deu, itzi gabe gaudia eta ordu noain, zengo dugu hain. Aldatu ez, jaki itzi gabe dauden guk itzengo deu. Guk itzengo deu, zebaki guzertaz Zuek hemen jarriko zeate. Hombre, guk, osea, zuek nahiko itzen dezuek, gogorratzen ongia, itzen Ba, nik usten merezi deula, ez, momentu hau. Claro, jarri. Tronoa zuentzat. Jarri. Bueno, kriston ondo nago. Bueno. Ni pixka dezu. Hemen importante, no? Importante, vale. Bueno, itzen bar genuen bigarren aukeran ingurun, ezta? Bai. Tartako dau dinamika bat, iteuena. Hori da, bigarren aukeren zerrenda bat. Prestatu deu. Jarriko du egoera bat, eta zuek bigarren aukera bai hori. Vale, ados. Lehenengo egoera. Goztin egin dizuna, bueltan dator. Bigarren aukera bai edo ez. Ez que, okerrena bakizu zer dan, esan dutela lehen biak, bigarren aukerak bai. Nik asontan bigarren aukera ez. Nik gauzat esan berdet. Segun goztina nola indizun. Karo, baina... Arrazoi bat bali mado pixuzkoa. Hori da, hori egisa da. A ver, nik gauzat esate izuz, baina goztin batitia edukazio txarriko. Bai, egia da. Gestio txarra. Bai. Da komunikatzen da, eta listo. Bigarren aukerari gero izango, Ez. Plana bertan behira utzi du lagun batek, eta bete egiten du. Nik ezin detorrekin, ez dakizuek. Nien ez pertsona bat ja, orokorren... Zer gertau da. Oske, nik uste... Bai, eske basea. Nik uste... Eske gauzatik, ez dakat agendarik, ez dakat gestionatzen ere adutegia inolaz, eta orduan esaten, bai guztiari, lehenengo bai, eta gero de repente, pues, esan behar, Murreizten hasi hartzea. Aurreko gure bat, bihar gatu egoaztan egiteko eta gizer, ba, ni ez nijoa. Eta hori bazetzen askotan, nire gestio. Ez da gonez horien gelditu, eta hiru plan ditut eta bat De hecho, pertsona batzuk doz, eurak proposatzei zue plana. Plan dana etxezu, antolatzezu, ni nahi, bai, eske, fijo dala, olako pertsona bat. Etxezu plan dana, gestionatzezu plan dana, antolatzezu zure hilabetia, aztio, lo que sea, horren arabera, eta ero, dator pertsona hori, egun ba lenua opi, ez askoz lenua, eta esateizu, azkenian ez, azkenian, naixo detez. Ba, bakizue. Bueno. Ikerri bigarren aukerak, ez? Hirugarren bat egon zaiten ja. Hirugarrena. Pum. Lagun batek zure sekretu bat kontatu du. Niretzat hor ez da bigarren aukera. Niretzat hor ez da bigarren aukera, buah. Niretzat bai. Zerai? Bueno, a ver, llevais segun ze sekretu da. Bueno, es que sekretuak sekretua, ja. Bai. Sekretuak, nola dira sekretuak, hasi nahi. A ver, Iker, baina metan ahora ez dizuko esan gauko. Ez, lagun batek zeo ze kontatzen bali bai nirekin, adibidez, berak, segurazki jauki behar du kontuan nik, adibidez, nire arrebari eta nire bikoteri kontako jotera. Noia dos. Ba, nik bai. Osa, nire sekretu bila, nire arreba eta nire bikotea. Red flag. Hortik, eta Joseba, sinoletoka eterka, ere. Sekretu nivelak. Baina, zure bai sekretu ditzen zu gauzatik, benetan sekretua dana, alemana edo zein txorra ez da sekretua. Bai, sekretu normalen bai benetako sekretu bat kontatzen bazu, nik ez dizut emango bigarren aukera. Nik ez da. Izotze jendea, norbaiteko zela zerbait, no cuentes, eta no cuenta literal, Osea, inorri naiz da izan garantzitsua,
hola, Ni, pum. osea, hasta la tumba, Hori, sekretukin. bai, punto grado de ni ahí ez iristen. Eta tampoco te pegas hori, Ez. O sea, tampoco, hola. Azkena. Norbaitek bizuma zor dizu. Kamara behin hau deu, pertsonal izango bali mazan Bai, bezala. ya está. Banikaldiot kamara ez behirau. No! Bai, Bai, pues ez dakit. Baino. Ni nahi olakoa para nada, porque de hecho normalian, enator esatea, Ni bai. te pega, Bizun pila. neri pilua. Baina, bizumak normalian zordie. Zein zor nizun bizuma? Gau polit bat pasaren unda badaban. Lasai. Baina, Eta nik neri gogorarazi, porque totalmente astutanakan, Baina hemen, ikuste dugu, nik adibidez, aneurreztiri bigarren aukera bat eman dutela. Baina, normalean nik uste, orokorrean hola pizkan boro bendutat denak, bigarren aukerak ematekoak. Bai. Askotan denak iteituko faio. Nik uste danok ematola bigarren aukera. Bai, noizbait. Totalmente. Bat, bi, 3, bai. 3, ez dakit, laudik aurrera ja barkatu baino. Hiru aukera ematen baituzu, pertsona horri asko maite berdu. Bai, asko. Toman de tonto, Bai. ez. Bai, hori ere gisa. Osea, ondoria da, bigarren aukerak bai, baina ez izan tontok. Hori da. Ikasi. Guztiz. Bueno, urrengoa jartzeu promoa. Así que promoa inbarko zea. Bueno, guk, ez, jamen gaude, Azken, resaka pasako azken atala gatzen da urrengo aztian. Baina uste bada dut, promo bat. zuek promo geixo dakazuela, ez? Nik promo bezala, leku baten bilakin jarraitze duela, beste hilabete bat, gehatzea. Orduan entzun. Ikaina baina arte. Hoi da. Eta gero, hola sartuketu baita, irailetik aurrea musika berria dator. Epa! Eta zer dator? Eta zer? Laizzer Marmarreneko bigarren denboraldia dator. Apunta da, non? Marmarria. Jarraitu eta atento, Hori da, Plataforma Zabaldu, Padriako grupuan, Klaseko grupuan, Familiko grupuan, Laneko grupuan. Digo. Nik uste da, honekin, Nik uste oso atal polita izan dela eta emotiboa. Oso politxa, benetan mertzi. Zuen. Gehatzezaku azken atal bat, baina honekin, kriston zuekin, Ja pozik bat dara. pozik. Osea, super atal politxa, eta benetan mertzi. Bai. Benetan. Mertzi zuen, eta bigargo denboraldian bakizue. Hombre, a ver. Jarraituko deu zuzendari eta kamara. Honenak zeaten. Beste gabe ba, honekin agurtzen geha, eh? Hori da. Agur. Resaca pasa.